Bueno, eskerrik asko, lehenik eta behin gonbidapenagatik eta egunon guztioi. Esan bezala ni elkarretik nator, eta gaur hitzengo dut batez ere, Amaiak pasatu zion olako gideoi proposamen bat, eta ni hortara oinarrituko naiz. Da, funtsean 4 puntu dira, ez batetik gure burua aurkeztu, elkar aurkeztuko dizuet, ni Argitaletxetik nator, baina oro har pixkat gure talde oso aurkeztuko dizuet. Gero, bigarreko puntua izango da, mugaz gaindiko gure lanak zertan datzan azalduko dizuet, eta erabakiaz galdetzen ziguten ere, zergaitik hartu genuen erabaki hori. Eta hirugarren puntua izango oztopoak eta aukerak edo, ez? Mugaz gaindiko jardun honetan ditugunak, eta azkena zen, hizkuntzak hor ze paper jokatzen duen gure kasuan, bai? Orduan, askar 10 minutu, espero ez lusatzea, eta ez motzei gelitza, orduan hasiko naiz, bai? Bueno, gure burua aurkeztetik ni Julen naiz eta Argitaletxetik nator, bai? Elkar gauza asko da, ibilbide luzeko erakunde bada, bai? Baina, guztiak biltzen gea Elkar Fundazioaren baitan, eta Elkar Fundazioa da fundazio bat misio duena euskara eta euskal kulturaren sustapena, bai? Hori da gure egiteko nagusia, bai? Eta horren baitan hainbat enpresa kokatzen gea, lan eremu ezberdinetan biltzen geanak, bai? Batetik gaude Argitaletxeok, ni hor kokatzen naiz, eta gure egiteko nagusia ekoizpena da, bereziki euskarazko edukien ekoizpena. Gero dugu banaketa jardun bat, liburu banaketa da batez ere, baina oro har liburu denda batean aurkitu dezakegun materiala banatzen da zerbitzu horretan. Estatu mailan lan egiten duen aktibitate bada, adunan zentralizatua, eta behar bada fundazioaren baitan, fakturazio zifrari dagokionez eta lankide kopurari dagokionez ere, aktibitate handiena da berau, bai? Banaketaz gaindi txikizkako salmenta jardun bat ere badugu, Elkar Liburudenda sareak osatzen duen 19 liburudendako sare bat, eta lurralde guztietan, iparraldean barne Baionan ere liburudenda bat badugu. Hortik gaindi gero impresioa edo imprenta bat, Leitzaran Grafikak hemen Andoainen kokatzen dena, eta gure ekoizpenez gain bestelako ekoizpenak ere imprimatzen dituen imprimategi bada kasuan, eta gero ditu bestelako jardun batzuk kultur munduarekin lotua eta hor parte hartzea duguna ere, ez? Eta hor nabarmendu genituzke bi, batetik Martin Ugalde Kulturparkea, berriarekin batera sortu genuena, eta Hamaika Telebista ere, hor ere guk parte hartze bat baduguna bertan, bai? Hoxe da pixkat Elkar Fundazioaren baitan gauden enpresa taldearen aurkezpen azkar bat, orotara 200 gora lankidegea, 250 bueltan ustete garela, eta Argitaletxera etorrita, eta hori da nire lan eremua, gaur egun 30 bat lankide gaude bertan lanean, bai? Eta pixkat sakonduko Argitaletxean egitekoetan, eta pixkat ni hortik hitz egingo dizuet gaur bereziki, bai? Guk Argitaletxean 4 lan hildo edo lan jardun bereizi ditugu, bai? Behar bada ezagunena eta garrantzitsuena ekoizpena da, bai? Guk euskarazko edukiak, bereziki euskarazko edukiak ekoizten ditugu, liburu eta musika formatuan esango genuke, bai? Eta funtsean gure helburua da euskal komunitateari ahalik eta eskaintza oparoena, anitzena eta kalitatezkoena egitea da gure helburu nagusia, bai? Hori izango litzateke pixka titular nagusia. Bigarrengo egiteko nagusia da ikusgarritasuna, gu hizkuntza euskaraz lan egiten dugu, euskaraz ekoizten dugu, eta guretzako erronka handi bada, gure ekoizpenak, gure kultura oro har ikusgarri egitea, ez? Globalizazioa ero handi honetan, erdaretan egiten den kulturak, askoz ere presentzia handiagoa du, askoz ere volumen handiagoa du, eta gure erronka handi bada, eta lan jardun handi bada, gure ekoizpen horiek, ikusgarri egitea, gure inguru honetan, ezta? Hirugarrengo eremua da transmisioarena, guretzako transmisioara, euskarazko kulturaren transmisioa beste lan ildo garrantzitsua da. Elkar ibilbide luzeko argitaletxe bada, 50 urtetik gorako ibilbide bat du, honezkero katalogo handi bat bildu dugu, eta gure egiteko importante bada horren gordailu izatea, hori bizi berritzea, eta hori, belaunaldi berri eskaintzea, eta hori bada guretzako ere beste lan eremu garrantzitsu bat, eta laugarrena da eragiletza deitzen duguna, funtsean euskararen sustapenean eta euskal kulturaren prestigiatzen lan egiten ahalegintzen gea, bai? Eta deitzen dugu eragiletza, hainbat erakunde elkartekin elkarlanean saiatzen gehalako norabide hortan eragiten, kultura prestigiatzen, kultura ulertzen ez aisialdirako elementu bat gisa soilik, baizik eta gizarte, norbere garapenerako elementu gako bezala, bai?
pixkat hori da gure egitekoa, bai, eta gero, ja bukatzen dut aurkezpenarekin, luzatzen egin badakit, baina ja argitaletxearen zigilutara etorrita, zegu argitaletxean 30 lagun dihar dugu lanean, baina bueno, egiteko ezberdina ditugu eta zigilu ezberdinen pean egiten dugu lan, behar bada ezagunna elkar bera da, eta elkarren baitan egiten duguna da bereziki euskarazko liburuak egiten ditugu haur gazte eta helduentzako bertako sortzaileekin egiten dugu lan, elkarren baitan ere baduko musika hildo bat, disketxe bat, beste bat katalogo kudatzen dituna, estudio bat ere badukagu, ekoizpen horiek albideratzen dituna, gutxi berritu eta inauguratu duguna adunan, horrez gain dakau tartalo deitzen den beste zigilu bat, aurretan kokatzen dena, eta tartaloren egitekoa da atzerritik euskerara ekartzea aurrentzako liburuak, ez? Berez euskerarako soilik egitea oso zaila edo bidera ezina litzateken liburuak, atzerritik euskarara ekartzen ditugu, eskaintza hori ere Euskal Herriko aurrek ere izan desaten, eta gero dakau sua deitzen den beste zigilu bat, mendia eta natura gaia duena ardatz, eta suaren kasuan bai, euskeraz argitaratzen duela, euskeraz gaindi, gazteleraz, katalanez eta galegoz ere argitaratzen du, bere izarak ere, estatu mailan, beste ere mugatzuetala ere iristen delako, ez? Hoi dira gure zigiluak, eta gero baitugu beste bi jardun guretzako oso garrantzitsuak, batetik ikasmaterialgintzan dihar dugu, ikasmaterialgintzan ikaselkar hezkuntza argitaletxea daukagu, ikastolen elkartearekin batera 2011an sortua, eta bi ardaz dituena, batetik berrikuntza pedagogikoa, eta bestetik euskal dimentsioa edo euskal eta euskal kulturaren sustapena edo transmisioa baita, ez? Eta hor, ikaselkarrek bere proiektu pedagogikoen bidez hori eskaintzen dugu euskal hezkuntza komunitate osoari, bai? Eta azkenengo lan hildoa da elkar hizkuntzak deitzen duguna, eta funtsean guretzako oso garrantzitsua dena baita ere, eta hor egiten duguna euskara ikasteko metodoak eta baliabideak sortzen ditugu. Historikoki bakarka eta arian bezalako metodoak sortu ditugu, helduek euskara ikasteko autoikaskuntza ereduan balio duten metodoak, azken aldian banabil deitzen den beste metodoa sortu dugu, gaztetxoak euskara ikas dezaten edo euskara hobeto hitz egin dezaten, eta gehiago gaztetxo bideratu eta gehiago baita ikasgelara ikasle barkatu prozesu horretan kokatzen dena, eta bestelako lamatzuk ere egin ditu. Hoxe da pixka gure aurkezpena edo askar eta presaka kontatua. Mugaz gaindiko edo gaurko gaira etorrita, zertan datza gure mugaz gaindiko jardunak eta zergaitik hartu genuen erabaki hori zen lehenengo galdera, ez? Eta hor, gure kasuan erabakirik ez zen egon, izan ere, elkar iparraldean sortu zen, bai? Elkar sortzen da 1972an, hemen baldintzarik etzen eta iparraldean, 20 lagun bildu ziren iparraldekoak, euskarak zuen erronka, hutsune hori horretan eragin nahian, ez? Eta hortarako argitaletxea sortu zen euskarazko liburuak eta euskarazko musika ekoizteko, bai? Hori zen 1972an. 1974an beste 20 gazte batu zitzaizkien hegoaldetik, beste bultzadat emateko argitaletxeari, eta ja 1976an da hegoaldean lehenengo aktibitateak sortzen dira, Franko Ilostean, Donostian bilintx liburuen da iriki zen, eta bilintxekin bateratxu zabaltzen liburu banatzailea 1976an. Eta hori eta pixkat berandu xeo sortu zen Donostian argitaletxea ere. Baina mantendu zian biak. Baionan argitaletxe bat genuen, eta Donostian beste argitaletxe bat, biak ere elkar izenpean edo lan egiten zutenak, baina bi egitura ziren. Eta gaur egun ere mantentzen ditugun bi egitura, gu gadunan dugu elkar argitaletxean egoitza, eta Baionan ere elkar argitaletxeak badu egoitza, egitura eta jarduna ere, bai. Eta zertan datza gure mugaz gaindiko jardunak, bereziki guk ikuspegi nazionalarekin lan egiten dugu, eta horri eutsi nahi diogu, ez? Eta guretzako hori horrela izan dain, egiturak izatea bi aldeetan ezinbestekoa da, bai? Baionan egitura bat izateak besteak beste baimentzen digulako bertako sortzaileekin, bertako kulturzaleekin, bai? Nolait testuinguru hortan bertatik bertara aritzeko eta bertan egoteko, eta bertan harremantzeko, eta hori ezinbestekoa da. Bestetik ikusgarritasuna aipatu dut lehen, eta ikusgarritasun ikuspegi batetik ere, gure ekoizpenak iparraldean ere ikusgarritasun hori izan dezaten bertako egiturak izatea, besteak beste, gure liburuak hango liburuendan banatzeko bada ere, ezinbesteko jardun bada, eta administratiboki ere hortara
behartuak gaude, eta ondorioz, hortan datza gure mugaz gaindiko jardunak, ez? Ikuspegi nazional horri eustean, eta hortarako egitura eukitza guretzako ezinbestekoa da. Gaur egun, egia da lehen bereiziago, baina gaur egun edizio plan bakarra dugu, alegia gu ikuspegi nazional batekin editatzen dugu, eta hemen editatzen liburuak iparralden ere banatzen ditugu, eta alderantziz, bi egoitza izan da, eta bi egitura izan da, normalean iparraldetik editatzen ditugu liburuak bertako hango sortzaileekin ekoitziak izan ohi dira, eta bai dela egia, iparraldean, Baionan, hain zuzen, baitugula bilduma batzuk edo liburu batzuk frantsesez ere argitaratzen ditugunak, hango egoera soziolinguistikoak hala eskatuta, euskal gaia frantsesez ere eskaintzen dugula, ez? Baina, oro har, gure ekoizpena euneko 80, zifra zehatzik izaukat, baina igual gehiago da, euskera hutsean argitaratzen dugu, eta Baionan kasuan zenbait liburu frantsesez ere bai. Hortan datza gure mugaz gaindiko jardunak, ikuspegi nazional horretan, eta oztopo eta aukeretara etorrita, aukeretan nik aipatu ditudanak izango nituzke, ez? Alegia guk ezinbestekoa da ikuspegi nazional batekin lan egin nahi baldin bazu gure kasuan behin ipen eta gure lan jardunean han egitura eta lankideak izatea, eta horren da aukera bat, edo gure kasuan ez dakite ezinbestekotasun bat, edo esango nuken, Eta oztopotara etorrita, oztopo nagusia da, bi estatu, bi legedi, eta horrek administratiboki sortzen dizkiula arazoak, edo bestelako lan ekstra batzuk. Ez guk kasuan hegoaldean gure zerbitzu guztiak finantzak, fiskalitatea, nominak eta holako jardun guzti horiek zentralizatuta ditugu, iparraldean behar dugu aparteko lan jardun bat hortarako, beste legedi badelako, eta horrek sortzen du, holako oztopo bat ez dakit, baina zailtasun gehigarri bat bada, eta aipatuko nuko oztopotan, administratiboki, bi eremu, bi legedi ezberdintan egotak sortzen duen gabezi hori, ezta? Edo lan karga gehigarri hori, ezta? Eta bukatzeko hizkuntzaren paperaz galdetzen zeniguten, ez dakit azkarni joan edo luze, baina, gure kasuan ez da hizkuntzaren papera da, guk euskeraz funtzionatzen dugu, euskera hutsean, eta beraz ez da papera da, gurean ez dago, gurek lan euneko euskeraz egiten dugu, ipar hegoaldean, beraz, euskera da gakoa, guretzako lanketarako, lansarean jotzen dugu askotan lankideak behar ditugunan, hori ezinbesteko baldintza bat delako, eta ez nuke zerrak gehiago aipatuko gure kasuan, ez? Kasu berezia behar bada, baina halaxe da gurean. Eta horraino, eskerrik asko. Kaixo egunon, etorri zaretan bai. Ni Iker naiz, Izarkometik nator. Izarkome nagorek esan bezala telekomunikazio operadore kooperatibo bada. Guk azken finean gure helburua edo gure funtsa da beste telekomunikazio zerbitzuak, hau da interneta eta telefonia eskaintzea, beste gainontzeko beste operadorek egin duten moduan, baina hor bukatzen da beste operadorekin daukagun antzekotasun guztia, ez da. Beste operadoren helburua azken finean behar hauekin negozio egitea den bezala, hori horrela da, azken finean arlo estrategiko bada eta egite dutena beste enpresasko bezala, behar batekin negozio bat sortu, gurea kontrako izan zen, ez da. Guk konsideratzen dugu interneterako sarbidea, gizarte eskubide batea izan barko litzatekela, ez da gure gauza bakarrik, Nazio Batuen Erakundeak ere duela jama piko urte ere, ja birritan, hala esan zuen, ez da, nolabait biztanle guztiek ekibarko luketela interneterako sarbide duin bat izateko eskubide aukera, ez da. Hori urten aurrera joan ala, garrantzi gehiago hartzen du, gero eta zerbitzu edo oinarrizko zerbitzu gehiago eskaintzen dire balibide honen bitartez. Eta gaur egun osasungintza, hezkuntza, lan inguruan lotura handiago doka, eta nolabait oinarrizko eskubide horiek egikaritzeko beharrezko herramienta bada, ezta.
Orduan, esan dago ez, Nazio Batuen Erakundeak esan zian, bueno, gobernuei errastu inbertzutela, nolabait, biztanleek hortarako eskubide ukitzea. Zer gertatzen da, bueno, bizi geran gizarte kapitalista honetan, azken finean esan dago ez, dena negozio egiten da, eta orduan, Europatik datosten legeak berak ere, nolabait, behartzen dute zerbitzu hau enpresen bitartez ematera. Guretzako nolabait ideala izango litzateke hau zerbitzu publiko bat izatea, ez da, bueno, kartera dien bezala, edo bideak dien bezala, ur zerbitzua den bezala, edo olako zerbitzua den, bestantzako zerbitzua dien bezala, ez da. Baina egia da, Europatik datosten nolabait konkurrentzia edo kompetentzia babesteko legeek ez dute usten erakunde publikoei baliabide hau beraien bitartez ematen, ez da. Ordan gure planteamendu ez izan zen, bueno, pues, oso ondo, guk pentsatzen dugu hau eskubide badala, gure helburua izango litzateke Euskal Herrian zerbitzu hau egikaritzea, baina ezin denez hau erakunde publikoetatik egin, bueno, behartzen gaituzten ez enpresa bat sortzera horretarako, bueno, esan genuko ez enpresa bat sortzera, horretara behartzen gaituzte, goazen egitera, baina guk enpresa kontzeptuari buelta bat emango dugu, ez da. Azken finean, ingo duguna da, irabazi asmorik gabeko enpresa bat, gure asmoa ez delako, helburu ez delako etekinak ateratzea, bai, enpresa bai izan behar da edo, ekimena bai izan behar da, errentagarri ekonomikoki, bestela honek ez du ibilbide luzerik, baina hori ez da lehenengo helburua, eta bigarrena zen, nolabait zerbait kolektibo egin dula. Ezin da erakunde publikoetatik egin, orduan guk maila jetxiko gara, eta nahi duguna da gizarte bertatik egin, ez da. Orduan gure planteamendu esan zen, guazen, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat sortzera. Bai. Orduan, horrek aukera ematen digu, internet eta telefoniazko zerbitzu hauek, nolabait, beste helburu horrekin ematera, ez? Guk beti esaten dugu, eskubide bat den heinean, beste zenbait operadorek zenbait zerbitzu ematen ez duten heinean, rentagarri egiten zaien bezala, rentagarri egiten zaielako gure helburua da beti da, edozein puntutan eskaintzea konexio hori, ez? Guri berdintza egu, Bilbo erdian bizi den gizon bat, edo Txindoki Magalean bizi den baserritar bat. Berak eskubidea denean, aukera mamartzaio, berari ere interneterako, telefoniako zerbitzu hori eskaintzeko, ez da. Eta gur planteamendua horrela sortu zen. Oandala 6 urte sortu ginen, 6 urte eskaz, egiazateko nahiko gaztetxoa gara oraindik, uste irudetatik gaztena nahizelani, zerbitzu egokionez, edo proiektu egokionez. Bueno, ordu eskerostik 4.300 bazkide gara ja, nagoren bezeroak mugan bialdetan bezero ditugu esan du, guk bezeroak ez ditugu bazkide ditugu, egia da, gure zerbitzua jaso izateko bazkidetu egin behar da, kooperatibako bazkide egin behar da. Hori zergatik, nahi dugulako proiektu kolektibo bat izatea, eta orduan bertan zerbitzua jasotzen duak ere, labait proiektuko kide izatea, parte izatea. Ez da orduan horregatik lehenengo egin beharra da, kooperatibako kide egitea oso erresa da, ekarpena oso txikia da, bertan marreuro, gaina zatikatzeko kere ematen dugu, hori zain horrentzat muga izan ez dadin. Eta hori da esan duan ez, momentu honetan 4.300 bazkide erabiltzaile dire, 15 langile gera, eta 3 bulego ditugu, lehenengoa nagusia Irunen sortu zen, Bidasoaldean sortutako proiektu bat dalako. Bigarrena duela 2 urte Bilbon sortu gendun, Bilbo azken finean Euskal Herriko metropolia da, eta iruditzen zaigun bertan ere, nolabait ekibar gendula presentzia bat, eta duela hilabete bat, hiriburuan Iruñan zabaldu dugu, Goiener beste kooperatiba irabazi asmorik gabeko kooperatibarekin batera, Goienerrek argindarra eskaintzen du, gure filosofia berarekin, guk telekomunikazioak eskaintzen dugun gixan, beraiek argindarra, energia berriztagarri eskaintzen dute, ezta. Orda beraiekin hitzarmen estrategiko bat egin dugu, eta beraiekin batera Iruñan sortu dugu 3. bulegoa. Guk egia da mugan bi aldetan dauzkagula erabiltzaileak edo bazkideak, baina egia da nahiko desorrikatuta dagoela, ez? 4.300 horietatik, kasi 4.200 hegoaldean daude, eta ehunera ez iritsiko iparralden daudenak. Horrek esplikazio badoka, ez da azken finean esan duena. Gaur egun estatuentzat, telekomunikazio arloa edo sektorea oso estrategikoa da, asko arduratzen die babesteaz, ez dute nahi izaten beste herrietako nolabait enpresak hor muturra sartzea, gehien bat kompetentzia hori babestearen kompetentzia bultzatu nahi izaten dute, baina beste eran ere
kompetentzia bai, baino gu gurea mantenduta, ez da. Orduan, ez da errisa, hegoaldeko enpresa batentzat, hegoaldeko gubeslako kooperatiba irazesmari gabeko kooperatiba batentzat, iparraldean zerbitzu ematea. Horretarako, zenbait baldintza bete behar dira iparraldean, delegazio bat ireko beharko litzateke edo enpresa transnazionala sortu beharko genuke, eta gu egia da horretan gabiltzala. Guk bidea zein den badakigu, ikastolen elkarteak egin duen bide bat egiten gabiltza, beraiek ikastolen elkarteak Europar kooperatiba bat sortu zuen, gaina Europako lehenengo kooperatibo europeo esan zen, eta beraiekin batera gabiltza bide hori lantzen, ez da, nahi duguna da, iparraldean beste nolabait ara zabaltzeko, beste kooperatiba sortu, biek elkartu, eta kooperatiba europeo bat hori egitea, ez da, sortzea, horrela ere, iparraldean guk ere zerbitzu eman izateko. Gaur egun iparraldean dauden bazkide hoiei zerbitzu ematen diegu, baina guk momentu honetan iparraldean eman dezakegun zerbitzu bakarra da telefonia finkoarena. Gu telefonia finko zenbaki geografiko zenbaki frantsesarekin eman dezakegu, baina soilik finkoa. Telefonia mugikorra, Estatu Espainiarreko mugikorre numerazioarekin emaparra daukagunez, momentuan ezin dugu iparraldean iparraldeko numerazio erabili, eta gero zuntz bidezko interneta jartzeko ere gauza bere, ezta? Bertan instalazio bat egin behar izateko, konexio bat jarri behar izateko guk iparraldean momentuz ezin dugu. Europako kooperatiba hori sortu arte ezin dugu. Orduan, dauzkagun bazkide horiek, batzuk badie, muga inguruan bizi direnak, eta orduan arazorik ez dute, ez da bakarrik mugan inguruan bizi direnak, egia da badiela barrungoak ere bai, baina ez da jajolik hegoaldeko Estatu Espainiarreko zenbaki bat erabiltzea mugikorrentzako, eta horrela daukate. Gero badago zenbait bazkide ere bai, zenbaki telefonia finkoarentzat bakarrik telefono finkoa hartzen dutenak. Eta orduan, muga horrengatik, guk momentuan iparraldean oso presentzia gutxi daukago. Espero dugu, esan duena, laugarren bulegori espero dugu urrengoa Baionan izatea. Gu bintzat helburu hori dugu, Gasteizko ireki aurretik, Baionako ireki barra daukagula, hortan lanean gabiltza, baina sorte pixka batekin horra izango da. Eta hori da nolabait gure funtsa, ez? Gero baita, Julenek esaten zuen, zergatik iparraldean gure gauza, beraz, gure plantamendua nazio plantamendu da, gure markoa Euskal Herri guztikoa da, guk ala esaten dugu, gure planteamendu Euskal Herri guztia hartzen duen hori badala, proiektu badala, eta hori da helburua, hori nahi duguna, ez da iparraldera saltu inbartugula, guk azken feien gure marko bera hartzen dugu iparraldea berera, bai, ez da. Kasu honetan, esan doa, guretzat muga abantaila edo oztopo dan, guretzat dudarik ez oztopoa da. Gu nahiko genuke, Bizkaian ematen dugu zerbitzu, ematen dugu mesala, Lapurdi, Zuberan edo Nafarroan ere eman alizatea. Baina egia da, bi estatuen pean gaudela, estatu bakoitzak esan dako oso ondo gordetzen du bere sektore hori, eta horrek nolabait mugatzen gaitu, iparraldeko hiru lurralde horietan zerbitzua normaltasunez ematera. Euskarari dagokionez ere bai, Julen antzeko, gu euskera sortutako proiektu bat gara, gure bazkidei gainera beti esaten diagu, bazkidetzen diren aukera ematen zaila erabakitzeko beraikiko harremana euskaraz edo elebidunez egin eduten, eta 4.300 bazkidetik eguneko 96 uste dela momentu honetan euskeraz erabakitzen du, euskaraz egiteak. Guk barruan euskaraz funtzionatzen dugu, ez da horrela erabakik endulako, erabat naturaltasunez hasi izan proiektua da, badizimait proiektu ez kristuna ipika daukatenak, erderaz hasi ginean, eta gero hortik egin genuen euskera plan bat, euskera pasatu gara, eta gero, gu hasieratik ez egun beste gauzarik okurritu, gainera, hasieran ere gure diptiko geratera ginen ditunen, euskeraz bakarrik atera genitun, eta etorri zen jendea esaten, eta ez interesantea da, eta informazio erderaz ez daukazute, eta hor da konturatu ginen, ostras, igual erderaz ere atera barko genuk ez. Baina ez egun burutik pasare egin, gian erderaz ere atera barko genuk hasieran ez. Orduan esan dakoa guretzat, euskera ez da oportunidade bat, edo nolabait merkaturatze oportunidade bat, guretzat gure izaera da, euskalduna gera, gure plantamendua, gure proiektuaren oinarria euskeraz funtzionatzea da.
bai Euskal Herria Elkartean ere hartzen dugu, lansareanetik ere gure bazkideak, gure langileak lansarean bitartez hartu ditugu gehienak, naiz da Amaiak esan duen moduan azken aldian kurrikulumak erderaz iristen zaizkigun, eta kuriosoa da, guk deialdian ere jartzen dugu. Erderaz jasotzen denen kurrikulumak automatikoki bertan bera utziko ditugu berdien da. Azkeneko deialdian uste dut erdia baino gehiago, ja erderaz jaso genitula, eta hortxe joan ziren, zuzenean ez dakarrontzira. Eta hori da, azken final hori da gure proiektua, guk egin nahiko genukena eta gure helburua hori Euskal Herri guztian gure zerbitzu normaltasunez eman ahal izatea. Bai, mila esker. Bai, egunon beraz, ni Nikolas deitzen naiz, Euskal Moneta Elkartean beraz koordinatzaile gisa ari naiz. Bi partetan egin duten hitzartzea iduritzen zaut balio duela horretaraztea zer den tokiko moneta bat, nola funtzionatzen duen, zer eragin duen lurralde bati begira, eta bigarren parte batean gaur egun, eta beskat sarritzan aipatu den bezala, ere maiten ditugun gogoetak Euskal Moneta, egiazko Euskal Moneta izaiteko, gaur egun ipar Euskal Moneta baita, eta badu bi urte hasi ditugula gogoeta batzu egualdeari begira jartzeko. Beraz, Euskal Moneta elkarte gisa funtzionatzen du, ideia bera 2011an sortu zen ipar Euskal Herrian, 2013an zirkulazioan jarri zen Euskoa, Euskal Moneta beraz. Gaur egun manera biziki sinplean eta eskuragarrian izaiteko eta erreski ulertzeko eusko bat da euro bat. Horrek erran nahi du ere enpresentzat biziki erreski ez dute kontabilitate bikoitza egin beharko. Ordainketa molde bat gira, txartela den bezala, xea edo txekea, eta tokiko moneta ere gehitzen da kutsaren programazio hortan. Mementokotz, beraz, erran bezala Ipar Euskal Herriko tokiko moneta gira, eta 13 langile gira Baionako bulegoetan eta Ipar Euskal Herriko herrietan lanean ari girenak. Nolako formatua du Euskoak, beraz, paperezko bileteekin hasi ginen 2013an, oraindik zirkulazioan daude bileteak, eta txiki nahi dugu aheman hori, monetaren aheman hori, sakelan dugun monetarena merkatuetan trukatzen dena, baina digitalizazio prozesua 2017an berian hasi ginuen, Eusko Kart sistemarekin, beraz hemen agertzen dena, txartel klasiko bat, eta hor profesionalek behar zuten terminal berezi bat, ez dena banku klasikoko terminal hori, eta beraz askifite gogoetatu ginuen, bit resna izaitea, piskat komplikatu izanen zela profesionalentzat, eta beraz pario bat egin ginuen Euskopei aplikazioa sortuz, eta 2019tik edo orain gehienik baliatzen den ordainketa moldea da. Idei baten emaiteko, gaur egun 4 milioi terdi eusko daude zirkulazioan Ipar Euskal Herrian, guti gora bera 6 milioi fluxu edo transakzio egiten dira euskotan urtean zehar. 4 milioi terdi horietan, 4 milioi dira numerikoak eta 500.000 eusko paperezkoak. Gure helburuetan, bada noski transizio ekologikoa, bertako kontsumoa, laborantza errikoia sustengatzea, hori da gure oinarrizko printzipioa. Zirkuitu laburak erreski ulertzen da, eurotan egiten alden ordainketa hori euskotan egiten delarik, sortzen den edo mugitzen den aberastasun hori lurraldean fingatzen dugu. Ogia erosten balimadut eurotan, eurotan ordaintzen dut, gehienetan txartelarekin, diru hori berehala aterako da lurraldetik, banku sistema klasikoan da, mundializatua, eta bere eragina lurraldean biziki mugatua izanen da. Euskotan ogia erosten dutalarik, hor
finkatzen dut aberastasun hori dutan erosmen ahalmen hori finkatzen dut lujaldean, okindegiari eusko bat emaiten bali badiot, hori kutsan sartuko du, numerikoki edo paperez, eta ezingo du banku sistema klasikorat sartu, beraz kutsatik berriz ateratzeko, sekatuko ditu bere inguruan, gaur egun Ipar Euskal Herrian, diren hornitzaileak eusko horien berriz baliatzeko. Salbuespen gisa profesionalek posibili dute euskoak euroetarat trukatzea, gehiegi metatzen bali dituzte hien konduan, baina kasu hortan penalitate bat, komisio bat aplikatzen zaizke eguneko bostekoa. Beraz, zinez, impulso horren emaiteko, hornitzaileak berriak aurkitu eta harreman komertzial berriak errotzeko lujaldean. Araudi bat badugu gure balorean finkatzeko eta hasieratik baztertu ditugu merkataritza haundi, supermerkatu, hipermerkatu horiek ez dute bat egiten guk sustatu nahi dugun eredu ekonomikoarekin, horrez gain komertzio tipien kaltetan ere garatzen dira olako supermerkatu, hipermerkatu erraldoi horiek, eta beraz ez da gure filosofian. Laborantza ereduan ere manera intentsiboan ari diren laborantza ereduko laborariak edo industriak, ez da nola behar den, baztertuak dira, eta ingurumenaren kontra ari direnak edo zinez ingurumenarekiko eragin bizikitsaja duten enpresak eta borondaterik gabe horren zuzentzeko horiek ere baztertzen ditugu. Hori aipatzen duz, eta horrek du egiten gure nortasunaren oinarria eta sinesgarritasuna ere horrek du euskoari bere lugalde mailako balioa emaiten. Eta hala ere, beste tokiko moneta batzuei konparatuta, badira 80 bat frantses estatuan, badira 55, 60 bat espanol estatuan. Hala ere, nahi izan dugu gure marra gorri horiek aparte, nahiko malguak izan enpresak sagarazteko mementoan, hobekuntza desmartxa batean sagarazteko enpresa. Zenbait datu hala ere, profesionalen erdia baino gehiagok euskorat sartuta, bederen hornitzaile berri bat atseman dute lujaldean. Erria osoan, errian berean, zutena baita ezpada ezagutzen, eta gu badugu aurkitegi bat orain, eta beraz sartuta, erran bezala penalitate edo komisio hori ez galtzeko pusatzen ditugu edo laguntzen ditugu, beki erran hornitzaileak berriz identifikatzea eien inguruan. Profesionalen uneko 85 kasik ez dute sekulan euskorik berriz euroetarat trukatu. Hori ere ez da guti, gana nahi du, eien lehen arrangura edo oztopo gisa ikusten dutena da, nik eusko guzti horiekin zer eginen dutan, gehienetan lortzen dute trukerik berriz egin gabe, berriz baliatzen, eskuratzen dituzten eusko horiek. Eta partikularen norbanakoen aldetik ere, bierenek bertako produktu gehiago kontsumitzen dute euskorat sartu direnetik. Beste balore bat ez dutena ahantzi nahi, euskararen aldeko apostua egin dugu. Pentsatu dugularik 2013 tarte horretan sukaldeko lanetan ari ginerarik eusko proiektua asmatzeko. Gure diagnostikoan egiten ginen, euskara ofiziala ez den lujalde batean, tresna ekonomikoak ere eragiten aldu, eragin behar du euskararen alde, testu inguru soziolinguistikoa ere kondutan harturik, badakigu nondik partitzen giren, urrunetik, badakigu ze bide badugun egiteko, baina gure tresna ekonomikoa berriz jabetzen ditu herritarrak kontsumuaren aldetik, nori erosten dutan, ene potentzial komertzial hori nori zuzentzen dut, eta euskararen alde ere egiten aldut erosten dutararik egunerokoan. Beraz hor, konkretuki nola gauzatzen da, enpresa batek kidetza hartzen dolarik euskorat, desafioak edo erronkak bete beharko ditu, eta euskararen aldekoan
proposatzen erango nuen, ez, inposatzen diegu, afitsak eta elebiduna martxan ezartzea, Euskararen normalizazioa eta bizi publikoan Euskararen ikusgarritasuna indartzeko, eta beraz, ez ditut datu guztiak gero emanen ditut, baina gure 1400 profesionalek balima dute denda bat zerbait ikusten dena pusatuko ditugu afitsak eta elebiduna egiteko, jakinez hori eientzat urririk, beti egiten dugu urririk dela, ez da urririk denentzat, gu lanean ari gira itzulpen horien egiteko, Euskararen erakunde publikoarekin itzarmen bat dugu ere itzulpen horien segurtatzeko, baina profesionalarentzat hori ez da itzaki, berak ez du dirurik atera behar, bere menuak, etiketak, ordutegiak edo euskaratzeko. Beraz, eta badugu lantaldean, lanpostu oso bat, goizetik arratz ari dena terrenoan profesionalekin desafio horren gauzatzen. Eta ikusten da, beraz, den sartzeetan, olako pegatin bat, euskotan, hemen ordaintzen aldela euskotan, eta hemen bada euskaraz edo lehen hitza euskaraz, beraz euskaraz printzipioz atxemaiten aldut norbait euskaraz hitz egiteko, eta lehen hitza, noski, egunon, behar bada prezioa, 1000 esker eta ikusarte, baina besterik ez, identifikatzen du eta pixkat Euskaraldiak duen ere funtzio hori, galtzen diren aukera horiek, berriz ere ofiziala ez den eremu batean, baliatu behar ditugu aukera guztiak. Bi hitzez argitzeko nola funtzionatzen duen, partikularek norbanakoek dituzte euskoak sortzen, kondu bat irekiko dute eta hautatuko dute hilabetero zenbat euro nahi dituzten trukatu euskoetarat. Etxemplua hartzeko 100 eurorekin erretxago baita ulertzeko, hilabetero pertsona batek hautarezake 100 euro trukatzea euskoetarat, 100 euro emanik 100 eusko eskuratzen ditu, ez du galtzen dirurik afera hortan, badakidetza elkarteari, baina hori aparte dena, eta sistema bat hemen elkarten laguntzeko, guk Euskal Moneta elkarte gisa, pertsonak hautatu duen elkarteari 100%, beraz kasu hortan, etxemplu hortan, 3 eusko emanen ditugu pertsonak babesten duen elkarteari. Dispositibo hori esker, 2025an joanen urrian egin ginuen banaketa, 62 elkarteei, kasik 80.000 eusko banatu ginintuen, etxemplu batzu emaiteko, Kaskarotenia ikastola Ziburun, 700 eta 56 eusko, Laborantza Ganbarak 1800 eusko, Kimua Angeluko ikastola 2200, bon, dira etxemplu batzuen emaiteko, baina elkarte batzuentzat zinez diru iturri garrantzitsua izan daiteke, eta guretzat apostu garrantzitsua da elkarte gintzari diru iturri bat proposatzea. Dispositibo hori diruztatzeko profesionalek ordaintzen duten 5% penalitate horrekin orekatzen dugu, eta beraz penalitate bat baino gehiago, da inbertsio bat egiten dena bereziki euskalgintzari, eta 2013tik 500.000 eusko banatu ditugu elkarteai, eta laurdena baino gehiago 150 euskalgintzari izan ikastola edo beste aeka udaleku eta beste elkarteai. Bon, zirkulazioan dira aipatu ditute 4 milioi terdi eusko, 4.500 norbanako ditugu 2025an kide direnak eta euskoko erabiltzaile, erran bezala 1.400 profesional edo toki badira euskoa baliatzeko, apostua egin ginuen ere zerbitzu publikoetarat iristea, 51 erriko etxekide dira, Euskal Elkargoa bera, beraz gaur egun zerbitzu publiko batzu ere ordaintzen aldira euskotan, igerilekua, mediateka, autobusak ez oraindik, baina etorriko da, eta hori erronka bat da guretzat zerbitzu publikoetarat ere ikusgarritasun eta sinesgarritasun gehiago ere lortzeko. Iduritzen zautara, euskoari begira nola funtzionatzen dugun zer den gure errola eta BTBH hori dela, eta orain ene hitzartze horren bukatzeko, azaldu gizartearen moneta proiektua, aurkeztu ginuena publikoki lehen aldikotz joan den otsailean baigurin. Bi hitzez gure estatutuetan, sortu ginearik araudietan, sartu ginen aukera hori. Egun batez Euskal Moneta elkartea, euskoa, izaiten ahalko litzatekela, 7 probintzien,
tokiko moneta, batzuentzat izanen da mugaz gaindikoa, beste batzuentzat moneta nazionala, bakotsak emanen du nahi duen iztegia, baina funtsian harreman ekonomikoak garatzeko gure lujalde desberdinen artean, provinzian artean, idei hori baginuen hasieratik. Noski lehen urteetan gure erronka nagusia izan da egonkortzea proiektua Ipar Euskal Herrian, garapen ikaragarria ezagutu ginuen lehen urtetik, imprimatu ginintuen bileteak 2 urteentzat 8 hilabeten buruan berriz imprimatu ginintuen denak zirkulazioan baitziren. Beraz, egia da lehen urteetan ez girela biziki kontzentratu hegoaldeari begira, ari ginen Ipar Euskal Herrian egituratzen proiektua, eta 2020an pandemiarekin berriz ere lotu ginen gaiari, bihar formakuntza institutuarekin txosten ekonomiko bat atera ginuen, azterketa ekonomiko bat egin zen, ikusteko ean barter sistema bat sortzen alzenez mugaz gaindikoa euskoari lotua. Pasatzen ditut detaile tekniko eta kontabilitateari lotutako kontuak, baina txosten horren emaitza izan zen, ez zela baitez bada mementoa barter sistema bat sortzeko 2020an. Bi arrazoinen gatik, bat mailegu tasak bankuetan ez ziren aski gora, hori ez du desiratzen aski goratzea mailegu tasak, baina bigarrena zen ez dugula ekonomikoki indar aski Ipar Euskal Herria balimada bakarrik zinez barter sistema baten garatzeko. Tikiegiak gira, gure 3 provintzietan, eta beraz txostenak zion hegoaldeari begira jarri behar ginola, bereziki industriari begira eta beste motako enpresak sartzeko olako sare batean. Beraz, bigarren arrasta hori lotzeko, pentsatu ginoen, behar bada, mementoa zela egoaldeari begira jartzeko. Aspalditik baztanen interesa agertu zuten euskoarekiko, baditugu kideak baztanen aspalditik, eta ikerketa lan hortan, baztan eta oarsoaldea identifikatu ziren, esperientzia piloto gisa aritzeko, beraz, hortan ibili gira, badu urte bat orain lan postu bat sortu dugula, gizartearen moneta elkartea sortu da Gipuzkoan, lan postu bat Luis koordinatzaile gisa ari da lanean, sartu dira hainbat partaide, Baztango Herrikoetxea, Zedernagara Lur, Oarsoaldeko Garapen Agentzia, Udalbiltza, eta beraz, badugu olako lantalde bat, azken hilabete urte bat pasa, eramaiten ditunak gogoetak. Orain ari gira ikusten, nola egin, ez dakit den euskoa egoalderat eramaiteko, edo egoaldean tokiko moneta bat sortzeko epe motzean bateratze prozesu bat egingo lukeena euskoarekiko, baina hori da gure ondoko hilabeteetako erronka, eta beraz, mugaren inguruan oztopo edo aukerak ez dakit berriz aipatu behar diren, baina bada harreman ekonomiko horien garatzeko aukera ikaragarria, uste dute errigintza ere monetaren baita errigintza sentimendu hori azkartzeko aukera, baina oztopoetan, dakizuen bezala eta aipatu dugun bezala, bi estatuen menpe gira, bi araudi desberdinen menpe, gaur egun euskoak erantzuten du Frantziako bankuko araudiari, ez dira berdinak naiz eta Europa mailako araudia den, gero estatu mailako legedian ez dute berdin sartu, eta beraz ari gira azterketa juridikoak egiten, hain segur euskoa ez da berehala trukatzen ahalko, edo truke bat egin beharko da, ezagutu dugu Libera eta PZten arteko hori, behar da sortuko dugu urte batez, bi urtez olako sistema bat, baina gure borondatearekin goizala berant tokiko monetak bateratzeko. Uste dut bukatu dutala, besterik ez. Tira, entzun ditugu ja 3 esperientziak, interesgarriak eta baliagarria guztiak, eta sumatuko zenuten bezala baituzte puntu komun batzuk. Ez dakit arte laburtxo honekin hasteko edo zeiru ditu zaizkizuen beste kideen esperientziak, identifikaturik sentitu ote zareten punturen batean, zailtasunetan, oztopo administratiboetan, erronketan, edo ispilu sentipenik izan duzuen? Entzuten da? Bai.
Bai, bueno, ustete atea diala, ez, pixkate oztopoetan bereziki, aipatu duguna, ez, biztaturen pean egonda, horrek baldintzatzen gaitula, eta egia da, gero, nik zertxoet ezautzen dituen Izarkom eta Euskal Moneta, baina, gaur, hobeto ezagututa, baitu, intereso gintzaite jardun hauek hobeto ezagutzea, bai. Bai, jo lehenek esan duen azken finean, komunen dakagun nagusiana da, esan da ez, bete berrez bai Nikolase bai junak esan dute, bi estatumen pegau dela, eta horrek zailtasuna sortzen ditu, herri bezala funtzionatzen nahi dugun momentu honetan, hor zailtasuna daude. Hor azken finean, estatu bakoitzak bere legia dauka, gure kasuan konkretuan oso legi zorrotza izaten da, eta horrek zailtasuna handiak egiten dizkigu, baina hori da ez, azken finean, aman komunian egine duguna, hiruruk dokaguna bait nazio proiektu bat izateko helburua eta hiru dokaguna da muga hori. Nire ustez, eta ez da errepikatzeko, baina egia da, errotua da gure proiektuetan, naiz eta abiadura desberdinak, realitate desberdinetatik abiatzen girela, nahi dugula guk bizitzen dugun gure realitate hori partekatzea eta erri gisa aritzea. Iduritzen zaut ere galdezkatzen ditugula inposatutako eredu batzu eta burudiabetza prozesu horietan, bakotsak bere ikuspegitik, bere ekarpenetik, baina indartze prozesu bat nahi dugula gure erriak bere ahalbideak ukan ditzan, bai komunikazio kanaletan, kultura euskalgintzan eta eguneroko kontsumoan monetarekin iduritzen zautu hori dela piskat ari gorria gure proiektuen artean erritarrek eien esku hartzea eien geroaren parte bat eta bertako tresnak sortu bi estatu horien ez kontra, baina parean edo ondoan guk erabakitzeko gure geroaz eta dugun baliabide ekonomikoa ere gure lurraldearen baitan finkatzeko. Izenburuak dio, muga aukera edo oztopo galdera, eta zuek ere heldu diozue premisa horri, ez dakit zuen esperientziatik, lehen pertsona horretatik, ze aholku emango zenioketen, mugaz gaindiko pauso hori eman nahi duen, ematear dagoen beste enpresa bat, izan daiteke enpresa handi bat, edo proiektu txiki bat, ez dakit ze aholkatuko zenioketen. Ez dira galdera errexak. Ez dakit aholkurik emateko moduan gauden ere, ez dakagun egoraren gatik. Ja. Bai esan, oztopori da konstiente izan, eta oztopori nola gainditu dezaken, hasieratik planteatu halko lukela ez. Esan, gero erakutziko dugu, hasieran ingen numezela, gero erakutziko dugu iparraldea, eta gero konturatu ginen, ostras, igual hasiera batean beste era batera planteatu izan baldema geno, gero errexakongo genukela. Nire ustez da oztopoak hor dira eta kontziente izan behar dira, barneratu behar ditugu gure proiektuetan, antizipatu eta asmatu beharko ditugu gure bideak oztopo horien gainditzeko, baina aukerak ere hor dira eta gure kasuan adibidez, ez nahi sartu xehetasunetan, baina Ipar Euskal Herrian aipatzen nuen erronka hori Euskararen afitxaketari buruz, bihar euskoa edo euskoaren antzekotasuna duen tokiko moneta bat baldin bada hegoaldean, afitxaketa ere bidurarena guztiz gainditua da hainbat lujaldeetan eta hainbat hobe beraz erronka, askoz gorago jarri beharko da, marko gisa Euskararen aldeko engaiamendua profesionalei begira. Eta horrek nire ustez bultzatuko du ere Euskal Moneta bezalako elkartea, naiz eta Euskara den presente gure komunikazioan eta egunerokoan ane begiratzen dut gure bulegoetan baita ala ere frantsesa da nagusi bulegoetan. Beraz iruditzen zait hor egualdetik eramaiten aldugula kultura bat lagunduko duena Euskalduntze prozesua. Hortan gira, mairu langilean artean ameka dira Euskalduntze prozesuan, Euskara klaseak emaiten dira lan denboran urririk langileentzat, beraz bada autu politiko bat, eta beste txemplu baten emaiteko aukera desberdinetan, egoaldean araudian, sortzen ari den araudi hortan, kriterioetan, nahi da sartu justizia soziala, emazte eta gizonen arteko berdintasuna, lantsarien begira diskriminazioen kontrako borroka, egoaldea askoz aintzinatuagoa baita borroka horietan, eta nik parioa egiten dut, egoaldean zinez araudian sartzen bali madira horako kriterio batzu profesionalen onartzeko,
goizala beran, baina laupa bost urteren buruan, antzekotasun zerbait edo eramaiten ahalko dugula Ipar Euskal Herrirat. Beraz, oztopoak badira eta landu behar dira, begiratu behar dira ere aukera horiek elkar elikatzeko. Nik gauzatxoak itzarren bakarrik, ez da, batuzu aholku bat, nizte duzu aholku badenik, baina bai animatuko nukela jendea, ez eta nik uste guk ere asko dugula iparraldetik ikasteko, iparraldean ekimen handiko jendea da, konpromeso handiko jendea, konpromeso sortze dituzte askotan guk enbidiaz ikuste ditugun mugimendu eta ekimenak, eta hori balioa jarriko nuke, ez? Egoera komplexua izan arren, jende konprometitu asko eta ekimen handikoa, bai. Mila esker Iruoi, ez dakit entzuleon artean baden galderarik, zalantzarik, esperientziaren kontatu nahi duen inork, edo... Badirudi ez, hemen utziko dugu, eskerrik asko, bai? Bai. Gaia iztearren, ere egoera da, Donostitik atera nintzen, muga hori pasa nuen, baina azkenean gertuago nago Baionatik, Bilbotik baino, beldurra ematen digu Baionara edo iparralderako saltu hori ematea, ez du beldurrik eman behar, ni oso pozik bizi naiz hori aldatu nuenetik, eta Bilbotik baino askoz gertuago geratzen zait, beraz, beldurrek ez izan. Eta bakarrik gogoratu nahi nuen, aipatu nahi nizuen, Lanetik Lekora proiektua dugu Bai Euskarari Elkartean, Ipar Euskal Herrian batez ere, bakarrik. Eta hurrengo topaketa dugu abenduaren 11an, Hendaiako Jaizkibel jatetxean, abenduaren 11an, 6:30 aurrera. Gomitatu nahi zituztet etortzera, ze pixka bat dira lan harremanak garatzeko topaketa batzuk, after work modura egiten ditugunak, eta dana komentatu nahiko dituztet parte hartzera. Eta mila esker. Oso ondo, eskerrik asko guztioi, izlarioi, bertaratu zareten hori noski, antolatzaioi ere bai, eta orain ez joan oso azkar, ze kaferako tartea presatu dute Bai Euskarari Elkarteko lagunek, pixkat lasaiago goteko eta patxaraz hitz egiteko. Mila esker, plazer bat izan da, eta ikusiko dugu elkar.